Haupa, kaixo. Horatzen goa naiz. Aktorea, eta nire hurrengo proiektua Simplicissimus Cabaret da. Eta bertan, Fritz Grunbaumen pertsonaia antzesten dut, Berlingo komiko bat. Jendeak aurkituko duena izango da zuzenezko musika, umorea, drama, hori. Bai, hori musikak protagonismo berezia dauka, zuzenean abesten dugu, daukagun musikari bat, Adrián García de los Ojos, pianista zuzenean jotzen, eta bera konposatutako abestiak dira. Bera konposatu ditu eta Patxo Telleriaren letrak dira. Gaude hiru, Patxo Telleria, Getari Etxegarai eta Adrián García de los Ojos, eta ni. Eta, Adrián García de los Ojos da musikaria, pianista, eta gero gaude beste hirurak egiten ditugula hori hiru komikoen papera. Azpeitin harrera ona izan genuen. Guretzako, pixkat zaila izan zen, urduri geunden, aurre estrenaldi bat da. Bere entsaioetan ez dugu publikorik eduki, orduan zen gure lehenengo kontaktua. Baina oso ondo, harrera ona izan genuen, bai. Ziren Berlingo hiru komiko, Werner Fink, Fritz Grunbaum eta Kurt Gerron. Eta, Patxo omenaldi bat egin die. Hauek ziren hori Berlingo hiru komiko eta nazien kontrako txisteak egiteagatik atzilotu zituzten, kontzentrazio esparruetan sartu zituzten, eta bertan hauek antzeslanak egiten zituzten beste presoentzako eta azkenean horro barruan hil egin ziren. Hil egin ziren, kontzentrazio esparruan sartu zituzten Fritz Grunbaum eta Kurt Gerron. Werner Fink ez. Werner Fink antzeslanean da maestro de ceremonias eta bera hasiko da gure bizitza kontatzen eta. Tamalez berdin jarraitzen dugu, bai, garai horretan nazien kontrako txisteak egin zituzten eta atxilotu zituzten. Gaur egun, beste batzuen kontrako txisteak egiteagatik, jendea atxilotzen dute. Así que gauzak ez dira asko aldatu, tamalez. Mota honetako obra prestatzea zaila izan da, denetari dago. Orduan lan handia egin dugu, baina oso gustora, oso lan talde polita sortu dugu, eta hori denbora egon gara abestia prestatzen, ensaiatzen, bestaldetik koreografiak, pertsonaiak bilatzen, baina lan polita izan da. Hori, lehenengo Patxo euskeraz idatzi zauen eta gazteleraz idatzi zauen, baina hasierako entsaioak euskeraz egin ditugu soilik, eta orain estrenu egingo dugu, eta gero otsailean hasiko ditugu gaztelaniazko entsaioak, martxoan estrenatzeko. Uste dut aurre estrenaldia gaztelaniazkoa otsailean dela, eta gero estrenua martxoan. Eta, ia hemetik ateratzen dugun. Galdera zaila. Niretzako humorearen limitea nahiko pertsonala da. Bakoitza jakingo da, non dagoen muga, ez?